Kaixo, arratsaldeon prest gaude. Lehenik eta behin, eskerrik asko, handik eta hemendik, familia, lagun, Errenteriako eta inguruetako jendeari, ona hurbiltzeagatik, eguraldia pixkat nahasia dugu gaur, baina badirudi ez dakit, gaur itxutu eta dena egingo garela. Ereintza dantza taldeak antolatutako dantza solte txapelketari ekingo diogu jarraian. Lehenik 58. Gazte mailako dantza solte txapelketa ikusiko duzue eta jarraian helduena. Eskerrik asko antolatzaileei, hau guztia muntatzen eta antolatzen ibili zareten kide guztiei eta nola ez, parte hartzaileei. 8 bikote arituko dira gaztetxoen mailan, txapelak lortzeko lehian. Zozketa bidez erabakitako ordenean ariko dira eta sailkapena epaimahaiak erabakiko du. Hemen nire aurrean dauzkadan kideek osatzen dute epaimahaia, Ane Antzak, Estela Atorrasagastik eta Carlos Sarriegik. Idazkari lanetan, Esti Iturria. Bestalde, ezin musikaririk gabe dantzarik egin, eta Ereintza elkarteko txistulari taldeak joko ditu fandango eta arin-arin doinuak. Orain bai, aurkezpen guztiak eginda, igo daitezela bikote guztiak holtza gainera, zozketa bidez erabakitako ordenean dantzatuko baitute, aurkezpen gisa fandangoa. Aurrera, bikoteak.
aurkezpen guztiak egin ostean, orain bai, bikotekako txapelketari ekingo diogu, beraz, prest izan beharko genituzke, Azpeitiatik datorren bikotea, Maialen Aranguren eta Aiara Ezama. Aurrera! Zozketak erabakitako ordenean bigarren bikotea, June Aguado Amasa Bilabonatik datorrena, eta Ibai Izagirre Seguratik. Aurrera!
goazen Tolosara jarraian, Amane Uranga eta Naroa del Rio dantzariekin, aurrera! Eman diezaiogun laugarren bikoteari paso, Laiene Ezama Azpeitiatik dator eta Julen Urrestila Zestoatik. Aurrera!
Oier Arriaran. Aurrera. Epaimaiak azken oharrak hartzeko zai. Listo, bukatu denean. Orain bai emango diogu 6. bikoteari. Paso, Zizurkil eta Asteasutik datoz. Nora Davila eta Julen Lertxundi.
gonbidatzerako iritsi zaigu 8. bikotearen txanda. Azpeitiara itzuliko gara, Irati Aranguren eta Beñat Mendizabalekin. Eta bikote guztiek dantzatu ostean, epaimaiari denboratxo bat utziko diogu, puntu guztiak batu ditzaten, eta erabakia har dezaten. Bitartean eta ezer baino lehen batzuk akaso konturatuko zineten, eskerrak eman nahi dizkiot hemendik Ereintzako txistulari taldeari, bikote bakoitzeko fandango eta arinarin pieza bana jo duelako, 8 fandango eta 8 arinarin hain zuzen. Eta txalo bero bat hori da. Eta orain arte dantzatutakoa gutxi balitzen zala, dantzak gehiago behar dugu. Eta bitartean orain bai lehiatik kanpo, eta giro sanoan eta denek batera, lehen 4 bikotek fandangoa dantzatuko dute, fandangoa eskainiko
Ibai Izagirre, Amane Uranga, Naroa del Río, Laiene Ezama eta Julen Urrestilla. Eta harina dantzatzera igo daitezela Helene Astiazaran, Oier Arriaran, Nora Davila, Julen Lertxundi, Ixone Lorenzo, Luka Serrano, Irati Aranguren eta Beñat Mendizabal. Eta esku artean dut epaimahaiaren erabakia. Berriak zareten ontzat, lehen 3 sailkatuak jakinaraziko ditugu, 3. hasita, 2. jarraian, eta azkenik irabazlea jakinaraziko dizuegu. 3. sailkatuaren izena bizenak esango ditut beraz jarraian, horretarako ahaztu baino lehen hementxe, datoz sariak banatuko dituzten sari emaileak, udaletik, dantzarien hitzarretik eta Erentza dantza taldearen izenean. 3. saria orain bai, Erentza dantza taldearen izenean, Ziortza Agirrezabalak emango du, €100 eta Garaikurrak.
Eta bikote sailkatua da Azpeitiatik datozen Helene Astiazaran eta Oier Arriaran. Zorionak, bikote. Goazen bada, bigarren bikote sailkatuaren izenak ezagutzera. Errenteriako udalaren ordezkari den Alazne Kortak emango ditu sariak 110 euro eta Garaikurrak. Eta Tolosatik datorren Amane Uranga eta Naroa del Rio bikoteak irabazi du bigarren postua. Aurrera! Eta lehen sailkatuaren saria, Estela Atorrasagaztik emango du, Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarraren izenean, eta gaur hemen epaimaiburu aritu denak. Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarraren izenean beraz, 130 euro, Garaikurrak eta Txapelak, Zizurkil eta Asteasura doaz, Nora Dabilarentzat eta Julen Lertxundirentzat lehen postua. Zorionak bikote.